Urte ederrak eman ditugu udal gobernuan, baita gogorrak ere. Ez dugu ahaztu behar zer topatu genuen 2011ko ekain hartan. Oztopo horiek gainditu ostean, inbertsio garrantzitsuak egitea lortu dugu. Eta horrekin batera lanerako giro polita sortu da Andoainen. Andoainarrekin eta herriko elkarteekin garatu dugun elkarlana, gure gobernantza eredua zein den erakutsi dute. Izan dira inbertsioetatik haratago proiektu interesgarriak. Gure agintaldian sortu dugu berdintasun batzordea. Eta ederki nabaritu da Andoainen, udala politika feminista garatzen hasi delako. Kultura aniztasuna lantzeko programak ditugu abian. Bukatzeko, nire babes osoa adierazi nahi diot hautagaitza berriari. Eta bereziki, Andoni Alvarez alkategaiari. Alkatetza guztetu. Alkatetza usten du, baina EH Bildu esan dudan bezala, nire konpromisoa lehen eguneko bera izango da, aurrerantzean, agian beste funtzio edo intentsitate batekin, baina hor izango nauzue zuen laguntzarako eta nahi duzuen narako. Mila esker den hori, gora Andoain eta gora EH Bildu. Gau, guantxe, ja laizter, ezagutuko ditugu. EH Bilduren hautagaitza osatuko duten Andoaindar, emakume eta gizonen zerrenda. Kudeaketa arduratsua eta eraginkor batean sinisten dugulako eta berak ezin hobeto irudikatzen duenez, oraingo honetan ere Ana Karrere Zabala Euskal Herria Bilduren proiektura batu da. Ingurumenarekin errespetuzko harremana mantentzearen aldeko delako Josetxo Oiartzun Labaien Rakos ere batu da EH Bilduaren proiektura. Señor, porque crea un sistema deportivo que sustenta el ejercicio físico, saludable, igualitario y respetuoso, Rogelio Miguel Rodríguez también se suma al proyecto de EH Bildu. Emakumeek gizonen aukera berdinak izango dituzten egiten duen lanagatikan, Atsegine García de Marco EH Bilduren proiektura batu da. Egitura fisikoan, osasungarrian, parekidean eta errespetuzkoan oinarritzen den kirol sistema batean sinesten duelako Txomin Otagi Juanikorena ere Euskal Herria Bilduren zerrenda. Arrazakeriarik eta xenofobiarik gabeko jendarte batean sinisten duelako Domi Lucero Sánchez ere batu da Euskal Herria Bilduren. Guztien parte hartze aukeretan sinestu eta aukera horiek sustatu nahi dituelako Antonio Calleja Letamendi, EH Bilduren militantea. Pertsona guztien zaintza aitzat izango duen gizarte zerbitzuetan sinesten duelako, Isiak Antza Etxeberria ere Euskal Herria Bilduren proiektura batuko da. Pensiones dignas para todas las personas, Andonia de Villara Lola, Euskal Hezkuntza Publiko Euskaldun, anitz eta perekide baten alde lan egiten duelako, Alazde Uria Jaunerena ere, EH Bilduren proiektura. Hartatuko dituen osasun sistema publiko batean lan egiten duelako, Larraitz Arriola Larrarte ere batuko da EH Bilduren proiektura. Jendartea eraldatzeko bidean, gazteria ezinbestekoa delako, Xavier Fondon Pajares ere EH Bildura.
Euskal Herria euskaldun baten alde bere bezalako ahotsak ezinbestekoak direlako Maite Etxeberria Artaun Larratza EH Bilduko proiektura batu da. Porque la participación de los barrios es imprescindible en el día a día de nuestro municipio, Julián López Aracama también se suma al proyecto de EH Bildu. Kaleak eta zerbitzuak herritarren benetako beharretara egokituak egon behar dutela sinisten duelako, Garazi Usandizaga Zubiria ere batu da EH Bilduko proiektura. Enpresa eta komertzioak sustatzearen aldeko jarrera duelako, Jon Zulbeta Berastegi eta ere EH Bildurekin izango da. Berazteko kultur eskaintza euskalduna, anitza eta bizia sustatzaren alde dagoelako ere, este muzikatolari txipia ere batuko da horrekin ere. Bueno, eta azkenak, alkate gaia aurkeztea tokatzen zait, egokitzen zait, aurkezpen gutxi behar du, herritarra oso ezaguna, herrigintzan asko lan egindako pertsona bat dugu, denok ezagutzen duguna, eta gainera ez duelako ulertzen beste modu batez udalean lan egin berdana, hau da herrigintza, herritarrak, eta kudeaketa horretan, onena delako, beraz, 2019ko alkate gai izango dena, Andoni Álvarez Leche. EH Bilduko oinarri sozialari ere eskerrak eman nahi dizkiot. Aho batez onartu zuelako gaur hemen duzuen zerrenda. Zerrenda osatzea ardura handiko lana da. Azken finean, pertsona horiek kudeatu eta ordezkatuko dituztelako herritarrak. Horregatik, pertsona askorekin elkartu gara, ahalik eta zerrenda honena lortzeko. Eta mimo handiz egin dugun lana izan. Hementxe daukazu emaitza. Adin, esparru eta auzo ezberdinetako 10 gizonezkoz eta 10 emakumezkoz osatutako talde bikaina. Eta txalo bero bat. Gure lehentasun nagusiena pertsonak dira. Pertsona da eta izango da batez ere egoera ahulean aurkitzen diren horiekiko egingo dugu lan. Enplegua ere gure lehentasuna izango da. 110% langara jaistea lortu dugu, baina oraindik ere 900 langabetu ditugu. Eta kopuru handia da. Hori begira, enplegu politika eraginkorrak egin behar ditugu. Horretarako, sortze bidean dagoen garapen agentzia eragile aktiboa izatea nahi dugu. Gizarte zerbitzuak ere gure lehentasuna dira. Azken urteetan, lan handia eginda udal gobernutik, ezberdintasun sozialak murrizteari begira. Diru laguntza lerro berriak sortzeaz gain, proiektu sozial interesgarriak jarri dira martxan. Horiek, egonkortzea eta berriak sortzea izango da gure lehentasuna. Datorren agintaldian, inbertsio berriak egingo ditugu, gure lehentasunak diren esparru horietan. Andoainek duen beharrari erantzunez, liburutegi berria eraikiko dugu. Kiroldegia ere handitu egingo dugu, egungo beharretara egokitzeko. Eta herri mugimenduarekin batera, emakumeen etxea jarriko dugu martxan. Mugikortasuna, trafikoa eta aparkalekuei buruzko plan bat ere aurkeztuko dugu. Gai horrek ere, kezkatuta baita. Amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkiet, herritar gisa, 8 urte hauetan, udal gobernuan lanean egon diren
zinegotzi eta alkateak. Ez baitu bat ere erreza izan behar, udal bat horrelako egoera ekonomikoan hartu eta egoerari buelta eman dioten bezala, buelta eman. Beraz, txalo bere bat eskatuko izuet.